Kaixo eta ongi etorreak bertzegun batez, astelen batez. Onat magazinera asteburu ederra eta xarmangarria pasatu dugu eta hemen txeko den berriro ere lanean. Eta gaurkoan bi elkarrizketa aski interesgarri izan ditugu. Lehenik eta behin, Aiora Zabala, ekologia, ekonomia eta politika gaietan ikerlaria denarekin hizketalitxo bat izanen dugu, zehazki Natura gure esku liburua kaleratu berri duelako eta liburu horren nondik norakoetaz aritzeko berarekin konexioa eginen dugu, bera Cambridgeen dagoelako, eta ondotik bigarren elkarrizketan mintzakide proiektu edo ekimeneko koordinatzaile diren Mikel eta Olaiarekin hizketalitxo bat eginen dugu. Azaroren 9an zehazki laban, kurtsoaren hasiera egiteko ekitaldi bat egingo dutelako bakarrizketa eta musikarekin. Eta horren inguruen arituko gara solasean mintza praktika. Hau zer den hobeki ezagutzeko ikusko duzu aski kontu kuriosoa eta errelevantea euskarari dagokionez hemen Iruñerrian. Has gaitezen beraz, betiko edukikin. Lehenik eta behin efemerideak. Azaroaren 7 zen 1877an. Marie Curie kimikaria, fisikako Nobel saria zehazki 1903an eta kimikako Nobel saria 1911an jaio zen. 1886an Kuban esklabotza abolitu zuten. Azaroaren 7an, 1917an, Errusiako urriko iraultza hasi zen. Urriko iraultza azaroaren 7an izan zen. Eta 1976an, Fernando Aire Salvador bertsolaria Urepelen hil zen. Eta 2003ko azaroaren 7an euskarazko Wikipedia martxan jarri zuten lehenengo aldiz. Aste honetako agenda kulturala. Gaur, lauetan Jolas Tailerrek ikastaroa izanen dugu Berrio Beitin. Bihar asteartean Txokomates, txokolate zaporeko mate laborategia liburuaren aurkezpena Labagunean. Ane Santiago Urkijo eta Lourdes Ulazia aizpurua izanen ditugu, hizketan 6:30. Eta aurrek hitza liburuaren aurkezpena ere Karrikirin 7:30 Josu Zabaleta itzultzailearen eskutik. Asteazkenean Iruñerriko mintzakide kurtso hasierako topaketak 7:00 hasiko dira Laban Xabier Artiedaren bakarrizketa izanen dugu, baita Saioa Zubietaren musika. Eta gero gaueko ipuinak Maitane Perezekin, aurrentzako ipuin kontaketa Arrosariako liburutegian 6:00. Hortzegunean berriz, atxaldeko 7:30 Puxkak liburuaren aurkezpena Karrikirin, Irene Pujadasen eskutik izanen. Eta Flobin mitologiazko ipuinekin, ipuin kontaketa Uharteko kulturetxean 8:30. Larun batean berriz aurrendako sormen gunea Kondestable Zibiboxean 8:30. Kaligramak eta Art 5 eginen dute. Baita ere antzerki tailerra egonen da, 8:00 Mendillorriko Zibiboxean instalazio ikuskizun elkarreragilea. Eta akitzeko igandean Itxatxita ezoiko musikala, antzerki musikala, Atarragako kulturretxean 7:30. Eta aktualitateren errepasoa beti bezala azalak ikusten, egunkarien azaletan zer dagoen. Diario de Notiziasen, babes ofizialeko etxebizitzen 3 eskatzailetik 15.000 euro baino gutxiago jasotzen dituzte urtean. 13.000 pertsonek eskatu dute Nafarroan etxebizitza bat eskuratzeko formula hori. 48% emakumeak dira eta horietatik ia erdiak ezkongabeak. Urrira arte 452 etxebizitza babestu saldu dira. Erdiak baino gehiago erabiliak. Argazkian berriz, emakume batek eta gizon batek tatuaje bana egiten zituzten bizkarrean eta hankan atzo goizean baluarten, eta izenburuan artea azalean 4.000 pertsona eta 70 tatuatzaile joaten dira asteburuan baluartera. Berri gehiagotan, Barrio Nuevo onartzen du ETAren aurkako gerra zikina egin zuela. Pobreziaren aurkako Nafarroko sareko zuzendariak bertzalde honako adierazi du, fiskalitateak desberdintasunari eta pobreziari ere erasotzen die. Berri gehiagotan, Altunak Ezkurdiarekin neurtuko ditu indarrak 4:30 bere 7. finalean, eta akitzeko Nafarroko olibaren uztatxarrak olioaren prezia igoko du.
Diario de Navarran berriz, Gipuzkoako bidesarietako beherapenak 7.000 nafar ingururi egingo diete mesede. Hilean 21 bidaia baino gehiago egin ezkero, urtarrilaren batetik aurrera 110 euro aurreztuko dira. Probintzia barridean, lan egiten edo ikasten duten nafarrak onuradunenak izanen dira. Argazki handi batean, UPNako ikasleak beren mobila eskutan eta izenburuan bizum erabiltzen dugu ordu oro. Eskudirua nafarren egunerokoan desagertzen ari dela erakusten duen erradiografia bat egin dute. Bertze azkeneko berri batean, azken 8 urteak inoizko beroenak izan dira. Gara egunkariko lerroburu nagusian, Barrio Nuevok gerra zikinaren zigor gabetasuna osoa erakusten du, impunitatea 40 urte geroago. Jose Barrio Nuevo galen garaian, Espainiako barne ministro izandakoa, berriz agertu da gerra zikinaz eta haren zigor gabetasunaz solasteko, autoinkulpazio zehatz batekin. 1983an Jose Mari Larretxea, errefuxiatua, baitzen saiatzearena lasa eta Zabalaren baiketaren aldi berean, zehazki Felipe González seinalatu zuen ziaren dokumentuaren ernamuina izan zena. Argazkian Jokin Altuna pilotaria eta izenburuan Jokin Altunak prezisio handiz, segidako 7. finala jokatuko du Kaiolan. Eta berri gehiagotan, krisi klimatikoaren kalteen ordainketa COP27an. Baita ere, kannabisa legezkoa izango da Alemanian. Horrez gain, Charles Mann kazetariaren hitzak indigenek oraindik gizon zuriaren tirania jasaten dute. Eta azkenik, suhiltzaileen lehen brigada herrikoia Tafalla. Eta Euskal Herria irratian, lerroburu nagusian, Txema Mauleon izanen da Zurekin Nafarroa koalizioaren Iruñeko hautagaia. Batzarreri zegokion hiriburuko zerrendaburua izendatzea eta Mauleon izan da aurkeztutako hautagai bakarra. 2007-2011 legegintzaldian Iruñeko zinegotzi izan zen. Gaur egun gizarte gaietarako kontseilariaren gabinete burua da. Eta bigarren berri batean, hezkuntzak 3 urteko 3. ikaskela bat ukatu die Irulegi ikastetxeko gurasoei. Azkeneko berrian, handien modura, Osasunaren garaipena, Zeltaren aurka. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hego-haizea eta goizean hodeitza nahiko saretuta. Goizean giroa argia izango da eta urdingunea gailenduko dira. Eguerditik aurrera berriz erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugarituz joango dira eta zerua lainotuz joango da. Hego-haizea bizi-bizi ibiliko da eta Kantauri isurialdean eguerdirako giroa epelduz joango da. Maximoak 21-23 gradu artekoak izango dira. Mediterraneo isurialdean 16-18 gradu artean geldituko dira. Eta zerua lainotuta, baina hego-haizearekin epeltasun maila euri eutsi egingo dio bihar. Erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusituko dira eta baliteke han-hemenka euri zarrastadaren bat botatzea. Haizea hego edo hego-mendebaldetik bizi ibiliko da. Temperatura maximoak kostaldean 20-22 gradu artekoak izango dira eta gainerako lekuetan 16-18 artean geldituko dira. Hego-haizea dela eta azken egunetan baino balio altuagoetatik abiatuko da eguna. Gauean haizea ahuldu eta iparraldera aldatuko da. Eta Roxa, hemen gaude zuen esperoan Donosteben. Bueno, hemen gaur gurean dugun elkarrizketatuak segurazki ez daki, baina Xaloa telebistan eta magazinean zehazki, nahiko ekologia zaleak gara eta natur zaleak, hainbetetan jorratzen ditugu olako gaiak, eta gaur ere, berarekin solastuko gara. Kontu hauetaz, natura gure esku liburua idatzi duelako, Aiora Zabalak, ingurumen ekonomia eta politikako ikertzailea, Nature Sustainabiliko editore ohia, Cambridgeen,
land ekonomiako afiliatua, kaso berak ere azalduko dugu zerren zehazki disiplina hau. Bueno, inbertze kontutan ikerlari mundu honetan, eta orain ere bai idazlea, zeren natura gure esku liburua argitaratu du, berriki, eta hemen ibili da Euskal Herritik, liburuaren berri ematen, handik hemendik, eta orain ja, uste dudanez, Cambridgeen bueltan, atxaldeon, Aiora? Kaixo, arratsaldeon. Ja, Cambridgeen, ezta? Ja, hemendik pasatu zara, gustora pentsatzen dut Euskal Herritik, baina orain lanera buelta. Hori da, bai, 10 egun edo pasa izan ondoren, beroan pasa izan ondoren, ona itzuli naiz, berriz lan egitera, beste moduko lana, ez? Buelta arat, Ingalaterran erraten zenigun lera, kamaratik kanpo ja hotza etorri dela, baina pentsatzen dut orain arte, ezakit ez, beroa behar baino luzeagoan ere bai. Hori da, bai, beroa eta lehortea oso nabaria izan da aurten. Baratzean lurrak kenduta gero, ez genuen ikusten ezetasuna, ez zegoen ezer, ez zegoen ura ezertarako, ez? Oso harrigarria izan da aurtengo lehortea. Orain justo kontrakoa dago. Euria egin du eta saturazioa dago tope-topean. Karo, harrigarria Aiora, tabertze aldetik bat ere harritzekoa, batez ere ez, ekologian zabiltzaten personentzat, zeren hau urteetan badakigu etorriko zela, ez? Beraz, impactatzen du, baina aldi berean, bada zoritxarreko konfirmazio bat, ez? Bai, hori da, ez da sorpresa, baina da ikusi nahi ez duzun gauza bat, ez? Horren beste urtez gauza hauetaz hitz egin ibili ondoren, badakizu zer gertatu daitekeen, badakizu teorian zer gertatuko den eta baina ikustea beste gauza bada, ez? Bai, hori itzen zain nahiko impactante hori ikusten duzu beti, ez? Grafikoetan nora joaten den temperatura, prezipitazioak ez dakiz zer, baina gero ikustea betetzen dela, horrek izutzen du ikusten nahikotxo. Zeren orduan erraten duzu, orduan aurre ikuspenak agian temperatura igotzearenak eta agian benetakoak dira, ez? Eta beti erraten dugu benetakoak direla, baina eske, efektibamente benetakoak dira, ez? Hori da nahiko impactantea beti, ez? Errealitaterekin txoke hori. Bai, hori da. Beste gauza bada, horrelako muturreko gertakizunak askotan gertatu izan dira historian zehar, ez? Eta baten batek oroituko du aspaldiko lehortea, aspaldiko berotasuna eta bar. Eta orduan, ez da igual maila horietatik ateratzen, gertatzen dena da maiztasuna gehiago izan daitekela. Hori da, agian kezka handiena, ez? Hoixen da, ez? Urte batekoa irauten aldu, pasatzen alda, baino ez da egite, hemendik 2 urtetara berriz alako zerbait baldin badugu, orduan ja klima bera eta landaredia eta gure inguru guztia baina hasten da aldatzen. Bueno, goazen liburura edo zein kasutan Aiora, justo gai hauetaz diharduela, natura gure esku dago, ez egit, pentsatzen dut testu inguru honetan, ja erdi erantzuna dagoela egingo izudan galdera, baina zergatik sentitu zenuen hau idazteko beharra. Zergatik, nik uste momentu oso aproposa dela gai hauei buruz hitz egiteko, ez? Ingurumenean lan ibili izan garenak, ez dakit, hamarkadetan zehar, eta Xaloa Telebistakoak ere hala sentituko duzue askotan. Ibili gara denbora honitz gai hauetaz hitz egin nahian, baina igual orai dela 20-25 urte, etzeon solasaldi hori eukitzeko tokia, ez? Jende gehiena ez zio interesatzen, igual aktivismoan barnean bakarrik hitz egiten zen, edo txoko txiki batzutan, ez? Talde txiki batzutan. Baina azken aldian, klima aldaketa ikusten dugulako, edo energia, edo beste hainbat gauzengatik, gai hau asko plazaratu da. Eta orduan ni pentsatzen nun, sentitu nun, oso momentu aproposa zela gai hauei buruz gehiago hitz egiteko, sakonago hausnartzeko, eduki edo ezagutza hori komunikatzea. Horregatik pentsatu nun momentu honetan, ez? Pentsatzen dut urteetan buruan izan dituzun ideia guzti horietako batzuk behintzat ez plazaratzeko, eta modu pedagogikoan, ez da, Aiora? Osea, pixket ideia zen, gai hauek hurbiltzea publikora, ez? Hori da, urtetan zehar, editore bezala ikusi nun ikerlan pila bat, munduko toki askotakoa, gai askoi buruz, urari buruz, klima, ez dakiz zer, eta baita ere, irakasle bezala,
pues asko ikaste duzu, ez? Eta ezagutza hori askotan gelditzen da pixkat akademian edo liburu espezializatutan, ez? Eta hori alde batetik pena da oso ezagutza baliagarria delako eguneroko hausnarketak, solasaldiak eta erabakiak egiteko, eta bestalde erronka oso handia denez gero, ez du balio bakarrik akademian edo ikerkuntzan edo sektore gutxi batzutan dabilen pertsonak horri ekitearekin, baizik eta bueno, jende guztia jarri behar da honetan, ez? Eta kasu honetan, zure ekarpenaren berezitasun handietako bat da gainera, euskaraz idatzi duzula, ez? Ez dakit, zergatik egin duzu hori, bueno, ez dakit, horretan ere hutsune bat zegoelako, akaso euskal klima eta natura gaietan, kontu ekosozialetan ez dagoelako, literatura gehiegi, akaso, divulgaziokoa ere? Ba, egia esan, hutsunea ez da euskaraz bakarri, baina liburu hauetako hutsunea nire ustez dao beste hizkuntzetan ere bai, literatura berdean ikusten da asko liburu mota bat dala, ingurumen aldaketari buruzko joerei buruz, ez? Katastrofismoa eta komunikatzen duna, bueno, joera komunikatzen duna. Beste talde bat, liburuen beste talde bat da, iradokizunak ematen dituzten liburuak. Ba, zure bizitza nola egin berdeago, zer egin egunero eta bar. Eta liburu hau nolabait erdian sartzen da eta ez du preskriptiboa izan naiz, iradokizunak eman nahi, baizik eta besterik gabe ezagutza hori eskaini eta bakoitza pentsa dezan bere moduz, bere kabuz kritikoki zer egin nahi duen, ez? Horregatik hutsunea ez dago bakarrik euskaraz, baizik eta beste hizkuntzetan ere bai. Euskaraz zergatik, ba, alde batetik, entzulegoarengatik da, zeren nik esaten ditudan gauza asko, igual erreferentzia kulturala dauzkate, euskaldunentzako ulergarriak izango direnak, baina hortik kanpo igual ez da horren ulergarria izango, eta baitaren ikuste dala erakurlego bat ni ongi ezagutzen dudana, eta horregatik askoz ere erresago zan irakurlego horretara komunikatzea. Hori da beste aldea, ez? Zein den irakurlegoa. Eta baitaren ikuste Euskaldun gizartea daula nahiko pres gai hauei buruz hitz egiteko. Ni beste tokitan igual dago, ez dakit, aniztasun gehiago, dago, ez dakit, ez dago horrelako kontzientzia hori, ez? Eta hori ikusten dut, eta horregatik nik uste mezu hau irakurlego honetara pasatzea oso igual erraxago zela eta garrantzitsuago ere bai, ez? Eta gero ja gauza pertsonala, ez? Ba, bakoitzak hizkuntza bakoitzan modu desberdinan pentsatzen dugu pixkat, ez? Edo idazten dugu pixkat. Eta ni liburu honi nahi nion eman, ba, ez dakit, tonu erraxago bat, familiarago bat, edo kasualago bat, eta hori ingelesez egin izan banu, ba, elitzateke horrelaterako. Ni liburu hau ingelesez idatziko banu, ez zuen elitzateke berdina izango. Batzutan dago pixkatu Formalagoa, kaso, ez da, Iora? Hori da, formalagoa, eta baita gaztelaniaz ere bai asko, zere formalagoa izango zen, etzeon liburan badira hori umore puntu batzuk, edo, bueno, horrelako pentsamendu batzuk, eta nik uste hori beste hizkuntzetan elitzatekela aterako. Ingelesa lanerako hizkuntza, ez? Eta, gero, euskara bizitzekoa ere bai, bintzat, lanerako eta bizitzekoa. Bueno, hortxen aportazioa, justo galdetuak nizun aiora erranduzu goza eski interesgarria iduritzen zaizula Euskal Herriko jendartea prest dagoela, edo, bueno, bertzetoki batzuetan, baino prestatuago behintzat. Eta, karo, ez dakit hemen berdin dugun pertzepzioa, justo orain azken urteetan, orain, zuk berrika aipatu duzu ez, akaso 2022an zehazki, badagoalako boom txiki bat kontu berde hauetan ez, berrian eta garan hasi dire jorratzen berria egunkarian bereziki ari diote ematen garrantzia ez, kontu honi, baino bai handitzetan alderatzen badugu Ipar Euskal Herriarekin, sumatzen da hor ezberdintasun bat ez, Ipar Euskal Herrian badirudi joaten direla gu baino 10 urte aurrerago eta Hego Euskal Herrian hor gaudela, ez? Orain nola baitere hasten. Orduan ez dakit zure pertzepzioa honekin ere alakoa den. Hau da, badago ezberdintasun bat, ez? Ipar Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian pixkete ritmo diferenteak. Bueno, akaso, pues Frantzian ere baduelako presentzia berezia ekologiak, ez? Bai, bueno, eta testu ingurua, bai,
pixkat desberdintzen du, ez? Publikoaren pertzepzioa. Ni iparraldeko komunikabideetan agertzen dena ez dut asko ezagutzen, eta esaten dudanean Euskaldunen irakurlegoa horretarako prest dagoela edo horretarako arreta handiagoa izan dezakela, horretan ez da bakarrik komunikabideetan ikusten dena, baizik eta gizartean dagoen zerbait, ez da, gizarte bat daona oso lotuta lurrarekiko, eta badugu historikoki esperientzia handia lurraren defensarako mugimenduekin, eta besterik gabe ez, lurraren harreman hori, baratzera jaten garenean edo mendira jaten garenean, hor harreman sortzen da, eta harreman horrek nik uste ematen digula pertzepzio bat, igual beste tokitan ez da ona horren presente, ez? Kero, badago lako, nola erran, dikotomia bat edo aurpegi bikoitz bat euskal jendartearena, zeren aldi berean badugu, adibidez, gure mitologia, eta gure tradizioak eta gure memoria dago arron lotua landa eremuarekin, eta baserriekin, eta ez dakitzen puntotaraino egiazkoa, baina, bueno, behintzat hor dugu memorian, baina gero aldi berean, euskal jendartea da erabat industrializatu, Europa mailan ere, erran nahi dut, segurazki mediatik goiti dagoen industria eremu bat, orden badugu alako aurpegi bikoitza, erabat industrializatuak eta teknologia nahiko punteroak, behintzat Espainiar estatuaren barnean, baina gero aldi berean hori, lotura hori behintzat gure memorian. Bai, kontraste handia dira, ez? Igual, anistasun asko dagoenez, hori sektoretan, ekonomian, eta igual kontraste horiek eragiten dute gu lotura hori gehiago sentitzea. Adibidez, liburuan momentu batean aipatzen da, ez? Zergatik nire kasuan, zergatik eskatzen naiz ingurumenari buruz, ez? Eta adibidez, izan hipotesi bada, ni hasi nintzela toki batean, non nire eskolaren leihotik ikusten zen ardien belardi bat, eta gaur egun hortik ikusten da kamioien belardi bat nik esaten diotez. Eta horrelako garapen proiektu asko ikusi izan ditugu gertatzen gure inguruan, eta orduan gure ingurua asko ikusi dugu aldatzen, eta horrek ere ematen du olako pertzepzio bat, ez? Eragiten dizu, pentsatzeko zerbait ikusten duzunean, ez dela gauza hori bakarrik, baizik eta horren atzetik datorren guztia, ez? Adibidez, karretera ondoan pasatzen den kamioia, ez da kamioi hori bakarrik, baizik eta dakarren merkantziaren tokian eragiten duen eragina, nora doan, kamioi horrek bidean uzten duen poluzioa, kutsadura eta kamioi horrek ahalbidetzen duen bizimodua ere bai, zeren hor lanpostuak eratzen dira eta ez? Eta orduan ikusten dugun gauza bakoitzean, horrelako irakurmen bat egin daiteke, ez? Jakiteko zer dagoen horren atzetik eta ze inpaktu izan dezakeen eta ze lotura daukan gure egunerokotasun erabakiekin, ez? Justo begirada ekosozialak badu pixkat hori, ematen dizu alako, derrepente, obsesio bat begiratzen duzun objektu bakoitzan ikusten duzu, mundu bat atzetik. Objektua ez dela bukatzen horrez, baizik eta zabaltzen dela gure mundu globalizatuan mundu guztira. Zehazki, aiora, okerrez banago zure liburua hasten da, kafe ale baten historiarekin, eta bertan, zuk orain erranten zenuen bezala, kamioiarekin, ez duzu ikusten bakarrik kafe ale bat, baizik eta askoz gehiago, zer da ikusten dena kafe ale baten atzean? Edo ikusten ez dena, berranta? Hori da, pentsatu dezakezuna, ez? Kafe hori gure ondoko kafetegian edo tabernan hartzen dugu, edo etxean, ez? Baina kafe hori, pentsatzazu, bidaiatu izan dela, Guatemalatik, edo Mexikotik, edo Brasiletik, edo nondik. Eta, segun nondik atera den eta nola ekoitzi den bere tokian, modu bateko edo besteko inpaktua izan du toki horretan, ez? Kafearen adibidea hartu nuen, oso lotura handia izan dezakegulako askok horrekin, baita ere, bere garaian, ne familia hemen badu paper handia, zeren haiekin askotan hitz egin izan ditugu nire laneko kontuak eta bizipen horiek, ez? Nahi izeba galdetu zian, hartzen dugun kafea Brasileko deforestaziotik aldator,
berek kezka bazuen, ez? Eta gauza da, eratzuna ez dela horren erresa, baina bai, badirela kafea ekoitzeko modu desberdinak, eta naiz eta guretzako bi kafeale berdina diren, bat etorri baldin bada toki batetik, edo bestetik, han utzi duen aztarna, bai ekosisteman zein bertako komunitateengan oso diferentea izan daiteke, ez? Hori da gakoa. Horrelako gauza xume batengan ere ikus dezakegu zen nolako aztarna izan dezakeen gure kontsumoa, gure eguneroko gauzak. Eta aldi berean aiora hor zailtasun, ez? Neri duritzen zait, gai ekosozialogek duten, kontu zailenetako bat da, zuk erran duzuna, hau da, bi ale badiru dute berdinak direla, eta berez, ez, atzean dagoen modeloa da erabat ezberdina. Hor badugu pertzepzio arazo handi bat, ez, gai ekosozialetan, hau da, da arron zaila ikustea zein den impactua, delako, ez dakit, arras indirektua, ez? Bai, eta, kontua ez da gure pertzepzioaren arazo, hau da, ez da gure errua, ez? Baizik eta, hor atzetik dagoen historia oso korapilatsua dela eta informazioa agian ez dela horren argia, ez? Eta, liburuan badago beste kapitulo bat erabakiei buruz, ez? Zerbait ongi egin nahi baldin badu bai guretza zein naturarentzat, ze batzutan zaila da erabakitzea zein den aukera hoberena. Adibidez, janariarekin, ez? Izan daiteke urrutik ekarritakoa, baina igual karbono inpaktu gutxiagoa izan dezakena edo ur inpaktu gutxiago izan dezakena, nola aldagaiak asko direnez gero, zaila da jakitea zein den erabaki optimoa. Eta horregatik, lehenago esan duzu, ez, kontu ekosozialak buruan izan da, gure inguruan dagoen edozer gauzetan ikusi dezakegu hori, ez, konplexutasun hori. Eta batzutan hori izan daiteke pixka agobiantea, ez, hortik pasa naiz. Momentu batean ikusten un boligrafo bat edo edalontzi bat, eta ikusten un horratzetik zeona, ez? Eta, gauza da, ez dela erabaki optimoa eduki behar, baina gutxienez hortan pentsatzen baldin badugu pixkat, hartzen dugun erabakia hobeto izango da, hortan pentsatu izan ez bagenu, baino, ez? Eta orduan, gauza horiek buruan eukitzea, hausnartzea, horrek pentsamolde bat edo txip bat sartze dizu buruan, ez? Eta horren arira, hartzen ditugun erabakiak hobeagoak izango dira, eta ez du perfektu jokatu behar, baizik eta pixkat hobetu. Eta pixkat hori denen artean hobetzen baldin badugu, bidearen zati handi bat egin genezake. Erraten genuen, aiora beraz, bi kafealeren atzean dagoen mundua arras ezberdina da, ez? Hor atzean dagoena eta etorkizunera eramaten diguna, ez? Ez dakit gai izango ziren aiora galdera potoloa, baino pixketa azaltzeko zein den arazo egiturazko arazo, ez? Hau da, nolabait ere naturak eta gure ekonomiak ez dute sobera ongi ahokatzen, ez? Ez dute ongi enkajatzen, eta hor badago nolabait ere fondoko arazo bat, ez? Sistematikoa, ez dela bakarrik ez dakit, ez, gizakiak oso gaiztoa garela eta hartzen ditugula erabaki txarrak, baizik eta badago, ez, fondoko arazoa. Zein da gure ekonomiaren eta naturaren arteko arazoa? Bai, alde baterik oso zaila da aurkitzea arrazoi bat, ez? Arrazoi bakar bat, dala gizakiaren eta naturaren arteko harremanari buruzko arrazoia dena, ez? Hori eragiten duena. Ez dago arrazoi bakarra, gauza konplexua direlakoz. Baina bada joera batez, hori liburuaren beste atala da, ez? Nola eguneroko erabaki garrantzitsuak idatzen duen gauza bat dela dirua irabaztea, ez? Irabazi ekonomikoak direla. Bai gobernuen mailan, bai enpresen mailan, maila askotan, ez? Eta hori garrantzitsua da, berriz inbertitu behar delako edo jarraitu behar duelako bizitzen eta kontsumitzen, baina hori bakarrik ikustea, begiratzea itsu horrek dakar
atzetik gauza asko ustea, ez? Adibidez, herrialde bat ekonomikoki hazteko etengabe, hor atzetik gelditzen zaio gelditu daiteke kutsadura pila bat, naturaren xahuketa eta bar. Eta hor arazoa da adierazle makroekonomiko hoiei begiratzea ezer gehiago edo gutxi gehiago begiratu gabe. Hori, estatuak edo baitare enpresak saiatzen dira bere irabazi ekonomikoak maximizatzen epe motzean, ez? Eta, hori da helburu bat, baina beste helburu asko izan ditzakete baita ere, adibidez, lanpostuak mantentzea luzaroan, luzaroan lan egitea, edo baita ere irabaziak asetzea, hori da beste helburu posible bat, ez? Baira, helburu pila bat, baina horietatik irabaziak maximizatzea bilatzen da askotan. Horrek badu gailentasuna. Eta, hori litzateke horrela izan behar. Beste helburuak ere begiratu daitezke, ez? Gure eguneroko bizitzan, pertsona bezala, ez gabiltza beti irabaziak handitzen saiatzen, ez? Beste batzutan, beste gauza bilatzen ditugu, modu berean, herrialdeak eta enpresak eta horrelako beste ekimenak, beste helburuak bilatu ditzakete. Eta batzuetan erraten den bezala, merkea den hori gero garestia da, ezta? Eta orduan, orain akaso irabaziak maximizatzeak ez alden etorkizunean, irabaziak ere pikutara joatea, ja, zentzu ekonomiko ertsi batean, ez? Ez bakarrik ekologikoan, baizik eta zentzu ekonomikoan. Aiora, justo orain ari dira, gauza horiek eztabaidatzen Egipton, gaur hasten da COP27, eta pentsatzeutan ere, dagoen gatazka, fondoko gatazka handietako bat da, justo orain azaldu duzuna, ez? Hau da, herrialdeek bilatzen dutela beren irabaziak handitzen segitzea, ez? Barne produktu gordina handitzen segitzea, eta, gero hor daude hots kritikoak erraten dutenak, kontuz agian honek ez du sobera ongi enkajatzen, ahokatzen gure planetarekin, ez? Gure naturarekin. Eta orduan, Aiora, galdetu nahi nizun, karo, COP27, ezta? Osea, ez da COP2, ez da COP2, da COP27. Ez dakit zein izan zen lehenbizikoa, ez dakit ze urtetan, baina pentsatzen 80. hamarkadatik edo izango zera lehendabizikoa, eta orain 27 pasatu dira. Atzo galdetzen zidan batek, baino horiek zerbaiterako balio dute? Eta luzatzen dizut, aprobetxatzen dut Aiora hemen zaudela, zuri ere galdera hori luzatzeko. Galdera ona, oso galdera garrantzitsua ez, baita ere baliabide asko jartzen direlako horrelako konferentziatan, jende asko hegazkinez joaten da, hotelak ordaintzen dituzte, ez, baliabide asko jartzen dira, eta horrek badu ere inpaktu bat, ez, olimpiada bezalako ekintzan dietan. Zertarako, hortan nazioarteko harremanetan adituak direnak, hori ikertzen dutenak, esate dute, askotan ez dugula behar horrelako erregulazio edo legedi bat jartzea, baizik eta horrelako nazioarteko ekimenak egite dutena da jende guztia bideratzea edo bideratzen saiatzen dira norabide berdinean. Begirada guztiak norabide berdinean jartzen saiatzen dira, ez? Eta hori da horrelako gailurren eta gertaeren helburu oso handia, ez? Baita ere badago garapen jasangarrirako helburuak ingeles esatea. Garapen jasangarrirako helburu handi horiek, ez? Eta horien inguruan ere oso eztabaida handia izan da, zertarako balio duten, ez dakiz erbakize, gauza da, holako helburua markatzen dute eta aktore asko horra joaten direla. Aktore pribatuak, gobernuak, gizarte taldeak eta bar. Horretarako balio du, ez? Gutxienez atentzioa eta pentsamenduak hortan jartzeko. Beti ere ikusten dugu nahi genukeena baino gutxiago adosten dela, konpromiso horiek oso zaila direlako. Ez da bakarrik zenbat diru jartzen dudan eta zenbat diru sakrifikatzen dudan herrialde bezala klima aldaketa borrokatzeko, baizik eta hor ere badira kontu oso garrantzitsua direnak
hegoaldeko, irabazi gutxiko herrialdeen eta herrialdea beratzenen arteko eztabaida hori, ez? Herrialde aberatsak isuriak izan ditugu urtez eta urtez eta urtez, eta orai eskatzen diogula beste herrialdei sakrifizioa egitea, hori da oso gako handia, ez? Eta orduan hortan ez dute adosten, eta hori izaten da urteaz eta urtez gako berdina. Bueno, zerbait aurreratzen da, beti izango da nahi duguna baino gutxiago, eta horrek ere esan nahi du, bai, gailur horiek badutela bere eginkizuna, baino bestalde, gobernu bakoitza, talde bakoitza, enpresa bakoitza bere egin behar du, naiz eta gailur horietan eskatzen ez den arren, ez? Horaz, justo batu jozu, natura gure esku izena, ez? Gure esku erabiltzen duzu. Eta horren aritik galdetu nahi nizun. Karo, badirudi, 1,5 gradu azpitik geratzea nahiko improbablea dela, 2 graduten azpitik geratzea ere bai, ez dakit oso probablea den, eta, karo, orduan bate galdetzen dio, natura gure esku, hau da, gure esku aldago hor zerbait erabakitzea zeren, bueno, ez? Hor, aipatu duzu lehenago, badirela olako literatura batzuk eta perspektiba batzuk pixket katastrofistak direnak, ez? Eta kaso batzutan modu dikotomikoan, ez? Azaltzen dutena etorkizuna erratute, ez? Klima geldituko da edo klima ez da geldituko, ez? Baina, akaso ez da hola, ez? Akaso gure esku dagoena bertze zerbait da. Ezakit aiora, zer dago gure esku kontu honetan? Bai, klimaren kasuan, aldaketaren kasuan, gure esku dagoena da gradu asko igotzea edo gradu gutxi, ez? Hortan ez da zuria edo beltza, baizik eta hor erdian nonbait gelditu ginateke eta nonbait hori erabakitzea gure esku dago, ez? Hori alde batetik, bestaldetik dago adaptazioa eta ikusi dugu beroboladekin adibidez oso garrantzitsua dela inguruan daukagun vegetazioa, eta baldin badago inguruan edo hirian edo herrietan baldin badago badira gune berdeak, ez? Horrek temperaturak leuntzen ditu. Hori da justo adibide txiki bat, ez? Esateko adaptazioa ere bai oso garrantzitsua dela klimaren kasuan. Eta adaptaziorako gauza pila bat egin daitezke, gauzak arazoak ez okertzeko, ez? Ez baldin badugu adaptazioa ongi egiten, gertatu daitekena izan da, hemendik ez dakit 20 urtera, 30 urtera, jende guztia aire girotuakin ibiltzea, ez? Eta, klaro, horrek ere dakartza beste arazo bat, ez? Adaptazio hori beste modu batean egin dezakegu, eguneroko, gure inguruan egiten ditugun aldaketak, zur eginez, gauza asko ongi egin daitezke. Bueno, hortarako zehazki dago, natura gure esku liburu hori, pixket, horta mintzat sarrera bat emateko, guk egiten ditugun gauzak pentsatzeko, behintzat pentsatzeko. Azkeneko galderatxo bat egin nahi dizut aiora, pixket ezagitez, tonu esperantzagarriago batean edo akitzeko, badago kontu erreal bat guzti honetan, naturarekin ikusteko duena, seguro nago zuk ere handiz maitatuko duzula, eta da ingurumen psikologiarekin zerikusia duena, ez? Eta nola, hasieran aipatu duzu, gaztetan ikusten zenuela belardi bat eskolako leiotik, ez? Edo etxeko leiotik ez horitzen, eta orain berriz kamioi belardi bat gusten dela, ez? Oraitzen ere erran duzu, belardiek balio dute, ez? Temperatura jaisteko, baino ez bakarrik, hau da, belardiek eta ingurunek balio dute guk personak hobe egoteko, ez? Eta nik uste dut hor badugula gako bat, ez? Gako bat jendearen gana hurbiltzeko eta da azaltzea hori, ez? Nola natura guretzat ere bai. Hainbertze arazo mental dauden garai honetan ere ezin bertzekoa eta erabat baliagarria eta onuragarria den, ez? Hortaz, hori oso eredu polita da erakusteko nola gu naturatik jaso ditugun onura guztiak ez diren denak ekonomikoki neurtu, ez? Ezin dira ekonomikoki neurtu. Eta hau da, hori, buru ongizatea da, agian, adibide esanguratsuena, ez? Nola neurtu dezakegu, ondoko basoan paseotxo bat eman ondoren hobeto sentitzen naizela, ez? Horrek ez du presiorik, eta alere oso garrantzitsua da, baso hori nire onduan mantentzea. Horregatik, hori oso adibide esanguratsua iruditu zitzaidan,
hori erakusteko, ez? Ze garrantzitsua den, nola oso garrantzitsua diren gauza batzuk ez ditugu neurtzen eta ez ditugu erabakien ditan sartzen, baina hala ere hor eduki behar ditugula, ez? Zehazki Euskal Herrian badugu hor ere bai, zer kontserbatu, zer landu eta zer berreskuratu, baditugulako aski toki ederrak, hor Irun zure sorterri ingurutik ere bai, Baztanen ere sorterrian, Pirinioetan, bueno, Araban hainbeste tokitan ez, badugu hor aski toki bereziak eta ederrak, eta beraz gure osasunerako eta planetaren eta jendarten osasunerako beharrezkoak, beraz naturak gure esku, borrokatu beharko dugu, altxatu beharko dugu, honen kontra, hausen da gelditzen zaiguna, eta hor aletxo bat, kafe horren aletxo hori bezala, Aiorak jarri duena mai gainean, naturak gure esku liburua, pentsatzen dut Aiora eskuragarri baztegi liburu den da inbertzetan eta bueno, internetetik ere eskuratzen alko dela, ezta? Hori da, bai, liburuak erosteko modu guztietan. Eta baita ere, bueno, niri oso pozik, ni postasun handiz hartuko nuke, lagun batetik eskuratzen baldin baduzu, hori ere primeran. Norbaiti gustatzen baldin bazaio horren beste norbaiti pasatzeko, bueno, hori izango litzateke arrakasta. Aiora Zabalaren liburu berri hau, natura gure esku, sarreratxo bat, gai ikaragarri handi eta beharrezko honetara, eta ederra zerratik ez. Eta hortzen, hemen gure Cambridgeen dagoen irundarrak eginiko ekarpena. Aiora, mil esker ondit, artea hartzeagatik, tartetxo hau, eta espero dugu ongi segitzeagatik. Berdin, mil esker zuri gonbidatzeagatik. Eta gaur udaletako albistetan Antsoain eta Iruñea. Antsoainen azaroaren 28ko kanpaina dela eta zenbait jarduera programatu dituzte. Emakumeenganako indarkeria prebenitzeko eta horren inguruan kontzientziatzeko. Egitarau mardula eskuragarri duzue webgunean. Eta horretaz gain txoko gorrin izanen da Antsoaingo Euskaraldiak antolatuta, musika, pantxika lamurren ikuskizuna eta bertze hainbat ekitaldi. Larun bat goizean ere txapak banatuko dira. Horretaz gain Iruñeko San Anton kaleko 25. zenbakian ere eskuratu daitezke txapak edozein egunetan. Eta Iruñeak 2,7 milioi euro jaso ditu Next Generation EU funtsetatik, ibai inguruneetan biodibertsitatea birnaturalizatzeko eta babesteko ekintzetarako. Runa 2025 proiektuaren barruan daude ibai ertzak landareztatzea, uholdeak kontrolatzeko neurriak edo ibai erreserba bat sortzea Ilundaingo errotan. Bertze berri batean, unibertsoaren historia eskuartze artistikoen testu inguruan, 12 etapatan egiten da Kondestablen jauregian berariaz egokitutako egonaldietan. Farfaroutek, zientzia, musika, dantza, soinu paisaiak, bitartekotza eta ikerketaren arteko diziplina arteko elkarrizketa proposatzen du azaroaren 7tik gaurtik 10. Eta baso komun bat egitea hiri batek arnasa hobeto ardezan proposatu da. Bihar Agustinoen poligonoan dozenaka lagunek parte hartuko dute azaroaren 12an eginen den ingurumen boluntariotza jardunaldian. Azkeneko berri batean Iruñeko udalak urteko lehen seihilekoan 21,5 milioiko 70 kontratu esleitu zituen, lizitazio prezioekin alderatuta 8%ko beherapenarekin. Esleitutako zenbatekoaren herena Buztintxuriko kiroldegia eraikitzeko 8 milioi euro kontratuari dagokio. Itzineko egun batean hemen egon ginen euskara zain bertze solasean, aitu ginen euskararen
alderdi eder horretaz solasean euskaraldiaz, euskara fobiaz eraitu ginen, eta gaur euskara gehiagorekin heldu gara, mintzakide, hemen bere kartelarekin, mintza poza praktikatu, eta hain zuzen ere, guzti horretaz solasteko, mintzakideko koordinatzailekin gaude, Mikel Irurekin, atxaldeon. Arratsaldeon. Eta Olaiak Garaialderekin, atxaldeon. Arratsaldeon. Bueno, mila esker etortzeagatik, gizoek kontatu dizuet Nikola, etorri naizela elkarrizketara korrika eta presaka, beraz galdetuko dizuet dena, haur txiki batek bezala. Mintzakide. Zer da ekimen hori? Mintzakide azkenean dira euskara taldeak. Guk batzen dugu jendea euskaraz solasteko eta euskara kalera ateratzeko. Egiten duguna da jarri euskaraz oso ondo moldatzen den norbait, euskara ikasten ari den jendearekin, eta helburua da astean behin geratzea euskaraz hitz egiteko, ordu bat, ordu eta erdi, gutxi gora bera, eta euskarazko jariotasuna lantzeko, euskaraz hitz egiteko lotxa galtzeko, apur bat hori. Kuadrilla bat izango balitz bezala, baina euskaraz solasteko. Bai, askotan sortzen dira taldeak hitz egiteko, baina gero erlazio hori mantentzen da denbora eta sortzen direlako kuadrillak. Bai. Osea, lagunak egiteko tokia ere izaten alda, mintzakide. Bai, izan daiteke. Euskal Tinder moduko bat. Egon dira dikoteak. Bueno, uste dut, igoko dela ordo Denetarik. Gantxo bezala erabiltzen alda. Bueno, beraz honek nola funtzionatzen du? Jendeak ematen du izena, pentsatzen du web horrian edo dena delako modutik, eta gero zuek egiten dituzue hor taldeak. Nola egiten duzue zehazkien? Mintzakide egitasmo bat da, Euskal Herri mailako egitasmo bat, mintzakide.eus webgunea daukana, baina gurea Iruñerrikoa da Iruñerriko mintzakide.org webgunea, eta bertan jendeak izen ematea egiten du, eta gero guk sortzen ditugu kudeaketak, sortzen dugu taldeak kudeaketa eginez, bakoitzaren egunean arabera, zein norutan gera daitekeen, non, eta hola sortzen da taldea. Ez dakit hartzen duzuen ere bai toki bat erran dut pixket begiratzen duzuen, ez dakit txantreakoak, txantrean egote edo zerbait, edo erran dut zerbait egingarria izan beharko du ez, relatibamente. Normalean galdetzen diegu ean nahi duten auzokideak izatea eta saiatzen gara txantreakoekin edo ingurukoekin, aldezarrekoak aldezarrekoekin, adina ere kontuan hartzen dugu, badaude batzuk esatuten, niri ez zait inporta, norekin, baina egin nahi dute euskeraz, eta orduan mugitzen dira. Baina zuk aukeratu dezakezu. Eta joan beharra da ostatu batera edo izan daiteke kalean? Norberaren aukera, bai, edo taldearen aukera. Hasieran sortzen ditugu taldeak tabernetan edo halako tokietan, baina gero taldeak ara dezake bere helbide propioa eta ez dakit, igandetan joaten gara, pasaketa batera Argaibagatik edo ez dakit. Eta aitua dut mintzakidak bai ordaintzen dituela trago guztiak, ez? Momentuz ez. Hori izaten antzen bertze, beti marketingan pentsatzen marketingan eta hori izaten antzen bertze. Gauetan, urtzegun gauetan, Navarrerian tragoa gratis. Bueno, ze harrera izaten du honek, erran nahi dut jendeak gustora hartzen du, karo, da lotxak entzeko zerbait, baina ez dakit hain erresa den, erran nahi dut, jendeak gustora hartzen ditu espazio horiek. Nik uste dut jendea oso gogotsu jaten dela eta aurkezpenak egiten ditugunean eta interesa goten dela, eta gainera asko galdetzute eta berriz, aurten berriz egiteko aukera daukagu, idazten dute asko telefonoz, eta hori. Badira perfil desberdin mota, ikasleak edo euskara ikasi dutenak, baina ez dutenak praktikatu bere inguruko jendeakin, beraz, denetarik dago eta jendea hori pozik dijo bai. Euskara arrazongi baldin badakizu, ere bai merezi du joatea horrat? Bai. Badira bi perfil mota, oso saldu. Bai, normalean daude bidelagunak eta bidelariak. Bidelaguna normalean da euskara oso ondo menperatzen duena, eta bidelariak dira gehiago ikasten ari direnak eta. Orduan egiten duena, bidelaguna ez da irakasle bat, helburua ez da euskara klase bat, ez da elkarri zuzentzen egotea, baina badago norbait gidatzen duena pixkat eta gehiago egiten duena gurekin komunikazio zubia edo ez dakit gehiago gurekin hitz egiten duena.
Ulertzen dut, helburua guztionekin dela gainera kalera ateratzea, ez, pixket aulatik, ez, hor ikasgelatik ateratzea kalera eta naturalizatzea, ez, euskararen erabilera, azkenean horretarako delako, ez, erabiltzeko hizkuntza bat. Hori da. Bai. Eta lehen esan bezala, badaude pertsona batzuk ezin dutenak bere egunerokoan euskara praktikatu, eta hori egin nahi dutenak, eta hori da haientzako erreminta bat, ez? Astean behin, gutxienez, euskara praktikatzea hori eskaintzea. Claro, zuk erantzuna izaten da arazo arronoikoa, ez? Hoi jendea nahi duena, ez? Nahi duekin egin euskaraz, baina, claro, bere inguruan ere ez baldin badago hori izaten da, baztanen ez dugu izaten hainbertze arazo hori, baina horren edut, ez, adibidez, Iruña herrian eta, ez, beherago, hortik Nafarroa beherago, claro, arazo hori ematen da, gehiago nolako espazioak sortzearen zentzua. Ez dakit bide lagunak bertze funtziorik duen, adibidez, eraman behar du gai bat prestatua, pentsatzen ari agian ikuslearen batek erratu du, igual ni animatzen naiz, ez dakit, eskatzen du ere aitzinetik lan bat egitea guztionekin? Izan egiteke, baina ez da beharrezkoa, Ez da. beharrezkoa. Taldeak dira autonomoak eta sortzen dute haien arteko dinamikak eta... Gehiago igual egiten duena da, azkenean norberak neurtu behar du zenbat hitz egiten duen besteak zapaltzeko, helburua da denok hitz egin ahal izatea. Horregatik izaten dira talde txikiak, 5 lagun gutxi gora bera. Eta bide lagunak ikusten badu, batek gehiegi hitz egiten duela edo, normalean hori izaten da gehiago rola. Eta... Bai, ematen dizkezue beraz olako irizpide batzuk edo laguntzeko dinamizatzen hori? Azkenean da kuadrilla batean bezala. Bai. Eguneroko gauzen inguruan hitz egitea, ez dakit, ez? Lanekoa edo berrien inguruan, bildua gara eta gaukagu gure arteko hitz egiteko modua, ez? Ze zaletasun dituzu, liburuak, ez dakit. Egia da, adibidez orain bide lagun gehiago behar ditugula, jende asko dago prest parte hartzeko, baina gehiago kostatzen da bide lagunak topatzea. Iruña herrian badirela 1000 mintzakide inguru, eta talde bakoitzak dauzka 5-6 pertsona inguru gehienez, beraz talde txikiak dira, eta talde guztietan behintzat nahiko genuke izatea pertsona bat, ez, pixkat euskara ondo menperatzen duena. Eta hori kostatzen da gehiago arpatzea, perfil hori? Bai, horren beharrean gaude, askotan. Ze, uler dezaketez, euskalduna den pertsona batentzat, astero joatea euskaldun berriekin edo euskara ondo menperatzen zutenekin izan daitekeela printzipioz hasieran zaila, ez? Baina uste dut nahiko lan polita dela edo ez da lana, baina jende asko ezagutzen dela ere, egia da euskara gehiago menperatzen duen jendeak normalean baduia euskarazko sare bat. Horregatik kostatzen da ere gehiago. Baina guk uste dugu polita dela eta aukera sare hori gehiago handitzeko. Pero gainera erratu dut euskaldunei ez kostatzen zaigula kuadrillatik ateratzea eta gero igual kuadrillak, norekin zinen? Beste kuadrilla paralelo bat egin eta kanporatua, ez da gertatu hori, ez dute inor kanporatu. Arrisku hori ekiten da beraz. Bueno, beraz hortxe badakizue, bide lagun izan nahi duen edo zeinek badu aukera, hemen emateko eta aritzeko. Honetan gainera lehen ohitu dut errandiazue zifra 30 urte badire ja egiten dela kontu hau. Ez dakit urtean zehar badagoen data bat hasten dena eta akitzen dena, ez dakit ez, norbaitari bada pentsatzen, nik 3 hilabetez lagunduko, ez dakit badu kurso bat demagun. Kursoa hasten da izen ematea urrian da eta hasten da azaroan, berez, kaina arte. Baina talde askok dokate urte osoko dinamika. Kuadrillen inguruko, horrekin, hori da ikasturte normal bat ezala. Urri azarotik, ekaina bitarte. Ikasturte bateko, eta errataiun bezala, 30 urte hasi zen, ez dakit, hasieran zenbat jenderekin hasi zen kontua? Hasi zen Donostin, egon dela 30 urte, talde txiki batekin, proba piloto bezala, eta edatu zen Euskal Herri osora, eta egia esan da, Iruña herria da Euskal Herriko toki potentenetariko bat. 1000 pertsona gara duzu. Izango dira 7.000 inguru Euskal Herri mailan, hori Iruña herrian, 1000 ezatea zifra potente eta autorea da.
Eta ez dakit, 30 urte horietan, ez dakit, hola, ze sentsazio duzuen, edo ez dakit, daturik badagoen, edo euskararen maila edo erabilera hobetze aldera begira, edo hau da, ematen ditu, bere emaitzak sentsazio duzue laguntzen duela honetan? Hombre, niko 30 urte dauzkat, zu gutxiago. 31. Ez dakigu zein... Eta koordinatzailea lehenbiziko uste? Bai, vitalizio. Baina egia da, izan dela ekintza positiboa, ez? Askorentzat lagungarria eta nabaritzen da kalean baita ez, euskara entzutea eta ez egotea beti leku berdinetan baizik eta ez, tabernetan edo halakoetan, positiboa, bai. Bai, eta nik uste dut ere jarraitzen badu eta handituz baldin badoa horrek ere esan nahi duela bide honetik goazela. Bai. Lan gehiago ere bai, zuentzat. Nire ze ederra gainera, ez bakarrik jende hori ez, ibiltzen dena solasean, baizik eta gero ere entzuten dena, ez, zarostatu batera eta gaitzen duzu euskara. Euskararen presentzia gehiago. Eta, bueno, euskararen besta hori pixket ere hasiera emateko edo ospakizun bat emateko, azaroren 9an okerrez banago, ez? Labagunean, hor antolatu duzue ekimenen bat. Zer harpatuko dugu? Bai, asteazken honetan egingo dugu kurtso hasierako topaketa txiki bat, taldeen arteko, ez, pertsonak elkartzeko eta ezagutzeko, aspaldi ezagunak direnak, baina adibidez, azkeneko 20 urteetan pandemiaren kontuekin elkartu ezin izan direnekin, pixkat hartzeko pote batzuk eta agoteko. Eta gune hortan, ekarriko dugu Xabier Artieda, antzezlaria egiteko monologo txiki bat, eta saioa zubiate, kontzertu bat zuzenean emateko, pixkat eskusarekin, elkartzeko Laban, Gazteluko plazan, La Perla ondoan, eta hori ongo da, 7 aurrera, jendeakin. Eta elkar ezagutzeko gehiago, eta batez ere haien artean. Orain sortu dira talde berri asko eta aukera bada beraien artean ere ezagutzeko. Ez dakit olaia, perfil jakin bat egoten da gehiago edo gutxiago, pentsatzen ari naiz, akaso jende, adin gehiago duen jendea, jubilatuak akaso badute denbora gehiago, parte hartzen dute gehiago, ez... Normalean 40 urte inguru dituen jendea izaten da, jubilatu asko ere bai, normalean denbora gehiago izaten dutelako, eta oso prest egoten dira ere, eta batzutan talde batean baino gehiagotan sartu nahi dute. Eta gazteak ere daude, talde batzuk 25, 30, batez 30 urte inguru dituztenak. Baina bai, batez ere 40tik gorakoak izaten dira. Eta euskaraz ikasten ari direnak gehienak. Gazteak igual hor kostatzen da pixka gehiago, ez? Gaztetxoenak hurbiltzea horret. Bai, batez ere euskara ikasleak, ez? Hori dira gazteen artean perfilen handienak, baina gero agian Euskal Herriko beste lekuetatik hona etorri direnak eta euskaraz hitz egin nahi dutenak, ez? Galdez dezaten haien euskara. Hainitze pentsatzen, Iruñerrian bertan toki batetik etortzen da jende gehiago bertzetik baino? Hau da, badago eremuren bat bereziki mintzakide ahondiz dituena? Aldezarrean igual daude talde gehienak ere errazagoa delako, baina daude auzo batzuk gehiago kostatzen dena, edo herria ezakit oso ondo zein sartzen den zeinetan, baina igual errazena lortzeko da Aldezarrean. Baina, bai. Gero aparte badia beste ekintza mota batzuk, egiten ditugu hilabetero menditxangoak, edo ezakit azokara joaten gara urtero, bisitan, edo ezakit kurtso bukaera egiten dugu mintza eguna Euskal Herri mailako taldeekin, batia beste nolako ekintza batzuk bateragarriak, ez? Zerona, bai, sare bat azkenean, ez? Eta hori izaten da beti ere gauza aski, ez dakit, ez? Sensazioa ematen duen esentzitza kolektibo bat ez zaudela, baituzula zure bestak, zure liturgiak, euskara eta mendia, zer gertatzen dago, zer dago lotura beresi eta mistiko horretan. Hortzen ekimen guzti hauek, mintzakiderekin, ez egin zerbait utzi dugun errangabe garrantzitsua bereziki, hori da marketingaren momentua, eta promozio, bezala, zerbait errateko. Izena ematea, hori da webgunetik. Eta asteazkenean, mintzakide guztiei, gonbidapena ematea,
labara etortzeko eta gurekin egoteko pixkat. Ba, dituzue, asteazkenean labagunean, hortxen, gustora joateko eta tragoxka bat hartzeko, euskara solasten den biztartean gainera dituzue, trago guziak doainik, ez dagia, eraman euskoa txampona bada ezpada, eta antxen, solasteko aukera, eta gero webgunetik, mintzakide sare honetan izena emateko aukera, eta bereziki bide lagunen beharra ere dela, hortxen deialdia, Olaia eta Mikel, mil eskerra honditz, espero dugu, bertze 30 urtez bederen eitzinera segitzea, edo ez, berez izan beharko luke, akaso hain ona dena ez, ez litzatekela mintzakide beharko ere. Hori da. Mila eskertzen. Eskerrik asko. Momentuz, espero dugu segitzea urte batzuk. Hori da. Dena, gaurkoz magazinen, ez genuen ezer gehiago eskaintzeko, baina bihar bai, asteartean, hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.